Ikusiko dira, basoan ikusten ditudan irudiak. Batipat likenen irudiak. Hau da, likena eta organismo bat non bi elementu osatuta dago. Hor sinkronia bat ere ematen da. Ontxo bat eta alga bat. Eta bien arteko elkarlanaren ondorioz, bizitza aurrera ateratzen dute. Orduan, hori kontzeptu bezala ere oso interesgarria iruditu zitzaidan. Hala ere, bisualki eta estetikoki niretzako indar asko eta edertasun asko daukate. Orduan, basotik ibiltzen naizenean edo, liken batzuk edo ikusten ditudan bakoitzean, gelditzen naiz, batzutan segunda argiak nola ematen dion, seguraldia dagoen edo, aldatu ere egiten dira, eta batzutan niretzako izugarrizko edertasuna daukate. Orduan hor ja, marraztu egiten ditut, edo irudiarekin ja buruan gelditzen naiz, eta gero egurrera trasladatzen dut kasu honetan.